Arezketa txapelketan gaude, 16. Aldia da egiten dugula. Orain dela 18 urte egin genuen lehenengoa, baina 2 urtetan pandemiagatik ez dugu egin, orduan 16. da. Baina beti urduritasun puntu handi batekin esango nuke, baina eskerrak dena ondo antolatuta dagoela eta ondo doala, ondo amaitzeko irriketan gaude, puntual, eta gimnastak posposik doaz etxera eta hori da guretzat garrantzitsuena ekipentu honetan, ez? Aurten izan ditugu kanpoko klub askok, esan behar ditugu Arabaz gain, Bizkaia, Gipuzkoatik datozela beti, eta aurten Kantabriatik, Errioxatik eta Nafarroatik ere etorri dira, batzuentzat lehenengo aldia izan dela, eta posposik doaz etxera, esanez, datorren urtean nahi dutela berriro ona etorri. Goizean izan dugu oinarrizko basoen lehiaketa, non egin dute gure 3 baseak, eta arratsaldean eskolarrak, amaterrak eta orain geratzen dena etxeko txikitsuak, ez? Benjaminak datoz, egunari amaierako puntu on bat ematera. Arezketa txapelketa bada garrantzitsua egutegian, orain justo eskolarrentzat lehenengo lehiaketa delako eta ja prestatzen ditugulako Arabako faseak eta Euskadiko sailkapenerako fasea be bai. Eta basentzat garrantzi handia du ekitaldi honek, ze Espainiako txapelketara sailkatu dira pasaden astean, eta badoaz 3 astetan Guadalajarara, beraz gaurko eguna garrantzitsua da haientzat eta klub asko eskertzen digute ekitaldi hau antolatzea.